bada garaia gobernuak espetxe politika berri bat abian jartzeko. Bada garaia gatazka politiko baten, ondorioz bahituta dauden 245 presoak etzeratzeko. Guztiak etzeratu arte ez dugu etziko. Milaka kilometro egitera behartuak egon arren, gure ohean utzak izan arren, amorrua sentitu arren, ez dugu injustizia hau onartuko. Auzi honi herri gisa erantzun sendoa emateko garaia da. Irten gaitezen denok kalera, preso eta ieslari guztiak etzeratu arte. Kontsumismoa bultzatzen duten egun hauetan, naiz eta ekimena hemen egin, patinaje pistako langileen balditza eskasak salatu eta eurekin elkartasuna adierazi nahi dugu. Gurekin